Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri beste behin Eusko ikaskuntzak bideratutako saio honetaran Bizkaia Irratiko entzuleok. Zer esanik ez, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hementxe izaten gara eta gaur ezagitxiago izango 30 minutu biribil daukaguz aurretik eta gonbidatuak 3 dira. Zer kontauko deuskuen? Gauza bat baino gehiago. Eusko ikaskuntzak Eusko Media Fundazioaren bidez adeberen fondo bibliografiko guztia zabalduko dau gai honen inguruko osoena dala oraingoz be esan genke. Oraingoz dinogu hau ez delako amaitu. Euskal Herriko itsaso eta lurreko flora eta faunari buruzko 10.000 horri 12.000 argazki inguru. Hau guzti hau baieztatuko deuzkue geure gonbidatuek. Eusko ikaskuntzak ez hau iaia aurkezpenik behar, baina bai merezi. Dakizuen moduan izaera pribaduko erakunde zientifiko kulturala da, eta 1900 eta 18. urtea ezkero, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako aldundiek sortua, beti be, euskal kultura garatzeko baliabide egonkor eta iraunkor moduan. Bere izgarriak, balioak, eginkizunak, helburuak horreze guzti horrek aitatuko ditugu batetik. Eusko Media Fundazioa da, Euskal Kultura Online, Eusko ikaskuntzaren fondoak daukaz zarean eta helburua Eusko ikaskuntzak edo eta beste batek landuriko edukin kultural zientifikoak sustatzea eta garatzea. Denporan atzera egin behar dugu, adebe ezagutzeko 1980 urtera, zehatzago esateko, alkartea da, euskalduna da, konservaziorakoa da, helburua geure gizartearen sensibilizazioa, zetarako, fauna eta flora errespetatzeko eta beronen ikerketa zientifikoa bideratzeko. Eta doinu honezekin egingo dugu aurrera. Doinu honek